Kaixo, bosgarren mailako bosgarren taldea gara eta Alkaiz Medero, Markel Romero eta Bruno Peña egingo dituzte harreman pentsioa egingo dugu. Nola gertatzen du garrantzitsua? Kanpoko inguruan gertatzen diren aldaketa erantzuten dira. Zentzumen arloan informazioa, harima agindua eta bigarrak gorputza mugitzen du. Zentzumen organoak hainbat motatakoak daude. Bozkamen organoa, nerbioa, entzumen nerbioa, hemen nerbioa eta ikusten nerbioa. Lokomozio aparatu. Hezurren itxura kartilago sustalita daude. 200 hezur baino gehiago eta 600 eta 50 miliar inguru. Nola da nervio sistema? Mota bakar batez osatuta dago. Neurona deritzen bezala osatuta dago. Bi zati ditu. Nervio sistema zentrala eta periferiko. Neurona. Hiru zati hauek dituzte. Nervioa, nukleoa, dendrita, gorputza, organoa eta zor. Nervio sistema zentrala. Nervio sistema zentrala bi zati hauek ditu. Entzefaloak eta bizkarrezur mugimendu. Garuna, borondatezko ekintza guztiak kontrolatzen ditu. Zerebeloa, mugimenduak koordinatu eta orekari eusten dio. Bizkarrezu erragoila. Organo askoren jarduerak erregulatzen ditu. Bizkarrezur muina. Entzefalotik bizkarrera amaiaraino doa. Nervio sistema periferikoa. Nervioz osatuta dago. Bi motatakoa. Sistema nervioa. Zentzumen organoetatik nervio sistema zentrala eramaten dute informazioa. Nervio motora. Nervio sistema zentralatik biharretara eta beste organo batzuetara doa. Borondatezko mugimendua. Garonak ematen ditu mugimendua, egiteko agindua. Eta nervioaren bidez, iristen dira agindua, biharretara. Nebelago azal sektoriala, azal motorra, hau gozoa da garuna, asoziazio azala, ikusmen azala, nebeloak eta entzumen azala. Mugimendu erreflexuak automatikoki gertatzen dira. Bizkarrezur muinak jasotzen du agindua eta mugimendua erabiltzen du. Hori dela eta askoz azkarrago erantzuten du gorputza. Lokomozio aparatuaren funtzionamendua. Biharrak neurri motoren bidez jasotzen dituzte agindua. Hezurrek mugitzeko bihar bat uzkurtzen da, eta beste biharra eslatzen da. Horregaitik antagonistak dira normalean bihar pareak. Berde koordinazioa. Harreman funtzioa ezati bat da. Nervio sisteman funtzioak koordinatzen ditu. Sistema endokrinoa. Urrin horiek hormonak sortzen eta odolera botatzen dituzte. Hormonak musulariak dira. Eta, hau da, aginduak ematen, adirazten dituzte. Gorputz osoa iristen
horietako agindua betetzen dituzte. Nervio sistema kudeatzen du. Gurun endokrinoa. Lau gurin daude. Intestino, tiroide, pankrea, ogutegia eta barantzia. Eta hau izan da hori. Espero dut zure gustuko izatea. Agur.